Opa, nire izena Igor da, irakaslea naiz, Lehartiba ikastetxean, Markina Xemeinen, eta gure zikloa elikagaien industria zikloa da, goi mailako prestakuntza zikloa. Eta gaur esplikatuko dizuegu, nola indezakeen elikagai enpresa batek, elikagai berritzaile bat merkatura ateratzeko. Gaur egun, berrikuntza eta konkretuki elikagai produktu berritzaile merkaturatzea, ezinbesteko faktorea da elikagai enpresen etorkizuna ziurtatzeko. Hori lortzeko egin beharreko lana handia da. Eta merkatuan arrakasta lortzen duen produktu bakoitzeko beste bederatzik porrot egiten duela jakitea horren seinale izan daiteke. Sormen prozesu hori urratsez urrats azaltzea oso luze joko luke, baina internet, nazioarteko azokak, aldizkari espezializatuak eta merkatu azterketak egitea ezinbesteko lanak direla adieraziz laburbilduko dugu hilabeteak eraman ditzakeen lan hori. Etapa honen helburua da, definitu dugun produktu berria eskala txikian ekoiztea. Horretarako, osagaiak behar diren neurrian ahaztu ondoren, beharrezkoak diren eragiketa teknologikoak aplikatzen dira. Ondoren, produktuaren dosifikatzea eta termosigilatzea dator. Eta horren ostean esnekia etiketatu eta bilteiratu egingo dugu. Ekoiztu den produktu berria merkaturatzeko, segurua den bermatu behar da. Hau da, gaixotasunen eragileak diren mikroorganismo patogenorik ez duela ziurtatu. Eta horretaz gain, produktuaren iraungipen data ere zein den aztertu behar da. Hori egiteko erabiltzen dira besteak beste elikagaien analisi mikrobiologikoak. Produktu berri horrek legedi aldetik ere eskakizun oso zorrotzak ditu. Besteak beste, sustantzia toksikoen presentzia eza eta balio nutrizional egokia. Eta horiek betetzen direla ziurtatzeko, zehaztasun handiko ekipo instrumentalak erabili behar dira laborategian. Elikagaien eragiketa analitikoak etengabe ari dira garatzen. Eta gero eta metodo zehatzagoak eta azkarragoak erabiltzen dira. Besteak beste, teknika molekularrak. Horien bidez, mikroorganismo patogenoen identifikazio azkarrak, transgenikoen detekzioa eta espezien identifikazio zehatzak egin daitezke iruzurrak ekiditeko. Legedi zorrotzak betetzea ez da nahikoa elikagai berritzaile baten arrakasta merkatuan ziurtatzeko. Izan ere, hori lortzeko kontsumitzaileen gustoko produktu bat izatea ezinbestekoa da. Kontsumitzaileek produktu berri batekiko izango duten jarrera aurrez ezagutzeko dastatze sistematizatuak antolatzen dira. Dastatze hauek kontsumitzaile mailan edota adituen bitartez burutu daitezke. Behin produktua optimizatuta, berau merkaturatzea baino ez da falta. Eta hori lana, ondo eginez gero, kontsumitzaile askok eta askok produktu berritzailea probatzera animatzea baino ez dugu itxaron behar. Laburbilduz, honek dira etaparik garrantzitsuenak. Elikagai berritzaile bat diseinatu. Prototipoaren ekoizpena, prototipoaren kalitate kontrolak. Eta bertan, analisi mikrobiologikoak, analisi fisiko-kimikoak, analisi genetikoak eta analisi sentsorialak. Azkenengo etapa, elikagaiaren merkaturatzea.